Buah, inoz baino berandu nator, azetor asmatzen duten oin, okartu inazela. Kaixo danoi, Galdegazteko saio berri batera. Gaurkoan Eskoriatzatik Arizmendi ikastetxeko Almen gunetik datoze ikasliak, DBH laukoak die eurak, eta nirekin platuan egongo die, Nora Irati eta Uxue, eta kontrolgelan berriz, Alba, Iraia eta Aizea egongo die. Bueno, hasingo gare gurozuenien, gaurko saioa. Fisika o kimika? Horran bueltaka beratu digabit. Zeda, neska de mutikoa. Eta gaurko gonbidatua da Jon Izaga, mutiko. Jon Izaga, ze moduz? Ondo, oso ondo. Bueno, azkar baten deskribatutzu zein zaren, fisika o kimika, zehatik esan dabe hori ikasliek? Fisika ikasi nelako. Fisika ikasi zabe? Eta fisikako irakaslien zelako. Eta mutiko, ez izen ezagunagoa, ezta? Bai. Musikari zara zu, eta, bueno, gaurko ikasliek, zeu gonbidatu gure izan zaue, bertara etortzen. Dana ondo? Dana ondo, perfectamente. Eta zuek ze moduz? Ondo. Urduri zauze? Bai. Apur bat. Bai. Oin bai, ez? On bai. Bueno, hemen dauku mutiko gurekin, lehenago ebili gare komentetan, musika urbanuan gainean zeuek, ze entzuten duzue? Ze musika entzuten duzue? Ez dakit. Danetarik. Danetarik? Bai. Musika urbanua, bai. Musika urbanua? Danetarik. Ze talde adibidez, a ber. Zakuetan dutenik bat, bat? Euskairaz, adibidez bera, Tata, eta Etxepe adibidez. Bai, nik uste dut dando kantzerakoa. Gaur egun modan daz, Modan zauze, ezta? Bai. Eta ikusi diozue bilaka eratxo batu inguruen? Bai, jodea, zigitzenetik ona, bai. Nik uste dut, hasi zanien, pandemia izen zanien, urten zala Chill Mafia eta Grupo Erredanak, hortik aurrera urten di grupo pila bat, musika urbanu edo dena galako itzen da biena. Bengo, Jofe, gu, Isa Sakara, pila badaz. Bueno, holan, deskribapen txikitxo bat egin jau zeuria, baina Aitorra Girano lankideak beste pidotxo edar bat behin da zuretako. Hiru lau bat urte dela, rap eta trap musikarien loraldia gertatu zen Debagoienean, eta horietako gazte sortzaile aramaioar bat izango dugu gaur gonbidatu, Jon Izaga, mutiko. Adibili beharko duzu Arizmendiko Almengunetik platoan lur hartu duzuen ikasleok, izan ere Jon oso argia dela jakin dugu. Fisika ikasketak ditu eta matematika irakasle lanetan dabil. Gaurkoan baina ez ditugu buruketak, ekuazioak eta alakoak bideo podcasteko mai gainean izango. Musika kontuak izango dira berbagai nagusi. Musikan hasitako ibilbidean gertuko izan ditu institutuan lagun egindako Denso eta Tata. 2008an hasi zen mutiko berak sortutako musika lau haizetara zabaltzen. Konpositoria da eta ez dakigun ondi datorkion musikarekiko zaletasun hau, baina jakin badakigu familian ez dela musikarekin hartu emana duen bakarra. Izan ere, plato honetan bertan elkarrizketatu zuten eta Jon, zure arreba, Maria. Oraingoan baina, zeu izar, nork esango zizun, agertoki emanaldiak eskaintzeaz gain, YouTube plataforman ere jasota ditu bere zorkuntza guztiak, eta 215.000 ikustalditik gora ditu kontuak. Ez da, datu makala. Sortzaile ibilbide honetan, milaka anekdota ere bizi izango zenituen, Jon. Guk jakin badakigu, Lekeitioko emanaldi batean lagunak egin zenituela. Lasai, ez gorritu, sekretuan mantenduko dugu eta bertan pasatakoa. Oraingoz, bai bentzat. Imanol, beloki, gitarrarekin eskas, baina zerbait bai, trap-rap doinuekin zer moduz. Kantuan ez dakit, baina zure sekretu bat ere badakigu. Dantza pausu izar eder bat baduzu eta seguru nago, mutiko krapeatu ezkero zure pausuak bete-betean egingo duela osatu. Bai, lasai egon denok, sekretu gehiago argitara atera aurretik, isiltzera noa. Jon Izaga, mutiko, ongi etorri Galdegaztera. Ze guapo egizu, ez? Bai, Aitorra Girano beti agarra joten, Lotzarrazten apurtxo bat, baina ondo, ez da? Bai. Deskribapena zuzena izen da, dara ondo? Bai, perfecto, bai. Jo, zetakena indabie investigazio, Horra, bueno, zetakena, lekeiti misión pasau izan. Ze pasau izan, a ver, kontaleik. Bai, totok izan bada, sí. Ez dakit egun bat lehenago, bi egun lehenago jarri nen tuit bat. A ver, ez dakit, hau da nire berzinu, jarri nen tuit bat, zetakekin sartzen, ez dakit zezara jarri nen, tontok izan bat. Eta jongitzen kontzertura hor lekeitizan, eta zigitzen joten, igual kontzertu erdian, jarri zabien aurreko txosnatik, sospechosamente, musikie jota altu, eta bi aldiz geratu gen kontzertu en plan. Eta jarri zabien justo zetak. Eta zigitzen gamo, jode, matxo.
Sin más, tontak eixe bat. Piketxua be hor egon zan, Chill Mafiakin, zeu ipe bai aukido zue... Chill Mafiakin ez, baina... Zetakek. Zetakek, ba, ke ba, pike besta. Zaren sozialetatik pe bai, zeta. Osea, igual Chill Mafiak eukisa bien berakin, baina... Bera gurekin ez altzartu en ningún momento. Gu egiten. Ondo, bueno, agarra jobida be bai, musikakin bat hori be bai, eta, bueno, pertso bat, ez dakit deskribatu leiken bertzolari moderno moruen, zariela. Gu, bertzolari modernu, Apurtxo bat pai, ez da? Gaia, aramaixo duzatoz, bueno, aramaixo be bertzolari xaur fuerte dau. Apurtxo bat bertzolari modernuak, bueno, hola intxiko, ez da? Neskak? Tozu uste? Musika urbanua, hip-hopa, rapa, apurtxo bat, bertzolaritzekin be lotura hori badaukola? Bai. Zerbait esati arden, Bai. Nola sartu zinen musika munduan? Musika munduan? Ba, galdera ona. Ez que ni musikarixe ez naz. Musikarixe da nire arreba, ni mucha idea no tengo. Baina ez dakit, hasi ziren Tata eta ni baino lehen hau, Tata... Ez que lehen zaun grupo bat, ditzen zara Supreme, bueno, grupo bat edo kolektibo bat, ditzen zara Supreme, zielako hemen Mondrako batzuk, ziren Tata, Denso, Sabuenor, gero Sierra, Ur, bueno, este batzuk. Eta horrek atasa bien, ez dakit, 3 laba besti edo... Igual, EP bat atasa bien, eta nire lagun izien. Eta gero, pues ya naturalki azikitzen estudizioa joten eta bizixe grabetan, hasta ahora. Zeu ingurukoek igual, bueno, banatzen dituzte Etxepe, Denso, Tata, baina gero kontzertutan elkarrekin be batzesari, ez? Askotan. Ez que, osea, agitzen, bai, gure kontzertuek hasi ziren, ez dakitzen ditutzien Tata edo niri, eta zaukogun ordu erdi itxako kontzertua. Eta zan ordu bateko, eta zan, bueno, ingo bizio batera, eta jazta. Eta segitzen holan kontzertu ekitzen, esan, no como reunión, venga, gu gara Tata mutiko eta Denso ez. Eta segitzen kontzertuek ematen holan. Eta gero urten zan Etxepe, eta Etxepe bai betiko lagune die. Segitzen juntetan tal, eta esan, bueno, kontzertuek emuteko, emuten dugu dano batera, eta jazta. Eta azkenien holan, toda la gang. Pansari ikusten zeu, kontzertun batero? Bai. Bai? Claro. Bai. Bai, lehengo filan? Animetan? Bai. Nik entzun dago eta apur bat gehiago gustatu Operación Triunfo eta olakoak, ez? Beste Martin bat, Martin Tata badauki honek inguruen, baina zeuri beste Martin bat gustagatzula, ez da? Fondo pantailan eta dana daukotzu, ez da? Claro. Bueno. Baina gezurrak esaten duzu, Venga ba, zeiru ingo aurrera, ez da? Zientzuk esango zinuen diela zure erreferentiak musikan? Erreferentia musikan? Ba, bai galdera, ona, denborakin aldatzen doiez. Baina, izen batzuk esati arren... Espainia mailan, geixen entzun dutena, Estiki EMEA, ez dakitak izuen zein dan. Zer da? Estiki EMEA. Idea ipes, hay que espabilar. Estiki EMEA, pues, sin más, Madrileko bat. Zetangana bak izuen zein dan. Ba, bere grupoko bat. Estiki EMEA, ez dakit, De La Fuente bebai, mitikos. Ba, ez que azkenien denborakin aldatu itxut, asko erreferentiak. Azin nintzen entzuten gehiago, zaten zana rap espainol edo, eta gero ja, ez dakit, 2015-16 aurrera hasi nintzen entzuten gehiago Amerikan nintzen zana. Eta, ez que aldute zan, ez dakit, 30 izen. Baina, ez dakit, Amerikan urban edo izan bezan, referentia. Espainia mailan Estiki EMEA alda izen, o alda izen De La Fuente, o alda izen, ez dakit, La Jaine olakoak, eta Amerikan mailan Lil Uzi Vert, Travis Scott, así, igual ez duzu ezagutzen bapez, seguramente. Travis Scott bai, claro. Bueno, horrek. Eta zein izango zaunke da zure erronkarik handixena da zure da musikaletan? Komo? Erronkarik handixena, gauzarik zaien hain dozuna. Musika itzerakoan? Bai. Gadera, hona. Ez da egit, a ber, txipentzetan. Erronkarik handixena. Bazakit, igual kontzertuek edo hastia funtzionatzen, zikitzen nien kontzertuetan, joten nintzen hor, ez dakit, urretxura emuten kontzertu bat gaztetxien eta agertzen ziren hor 5. Eta venga, kontzertu bat 5 pertsonan dako. Eta horrakuek hartu dit, ez dakit, aurrek urti ningen 30 kontzertu, eta ondo juntzien. Baina eski aurreko ningen igual 15, eta 15etik 10 izan ziren 20 pertsona baino gutxiago dako. Eta horrek gogorrak izan ziren. Baukotzu gogoan garri bat kontzertu bat emundu zolara, honekin geraketan. De ona edo, en plan... Igual da zeratik. Desastre bat izen zalako, edo oso nahi izen zalako izeneke. Gontzan bat oso guapue ataunen, ingela esan Balloon Frameekin grupo bat. Gazteizeko eta Hortiziko izena.
Eta zan, Natauneko gaztetxien dala, zakit zedan, baina dago como elixi eta pegaute edifizio bat, eta edifizioan bigarren pisuen, gaztetxie. Eta da dana, arras de suelo, eta hau, pisue da, bat, egur bat. Eta gazen hor, ez dakit, berroetan pertsona edo, eta zauen lurre holan. Eta segitzen dano saltoka hor, momentu baten hasi izan dana, hor, como, vale, vamos a parar. Bastante guapo gozan, kontzertu hori, la verdad. Eta musuzkoen oso ondo afaltzen. Hori esan inbidia, oso importante. Musika ona itxeko eta kontzertu ona emuteko, zain inbidia, zain inbidia. Bai. Gero jutenza festivala ondixeta eta emutentzu hor kakaote batzuk, ezakizu? Eta jutenza gaztetxe batea eta itxentzu danetik. Ondo, aipatu dugu, zeuik fansariela hainbat kontzertutara. Saletuak asko dituzu inguruen, eta horietako bat bada, zeure ikasle izendan bat. Zeure almenen ibilizarela platiketan esan duzu, eta zeure ikasle bat, eta, bueno, ikaslea baino gertuko bai, esango duke. Hau Jontxu, bueno, zeinek esango zuzten, mutiko nire familian parte izan bizanik, eta gainera mateko irakasle horren aukiko nagoenik. Oso harro nauzutaz lortzen zabizen guztixaz, eta holan jarraitzu. Patxa handi bat. Eskertzen dialako bideoak, ez da? Zein zan? Zein ikusi? Paule, nire nezkien arrebia. Bueno, Aizpia eta ikaslia beba izendakoa. Eta ikaslia beba. Dana batera, eta kontzertutara befango da? Bai, pila batera. Gaina, zapatu enten uste dut inbido gula mate. Ondo. Bueno, zezaten duzue? Ez duzu gure galdetu gehiago, bestia, zelan itxen dauen... Zein izan da zura besti guztokena orain arte grabatu? Indotena bestiri guztokena, ez da urten ondion. Urtengo da... Ba, ez dakitzo, bidixo oin inbidot, baina urten bida hemendik hilabete batea edo porai, espero. Baina bestela, ba, ez dakit. Igual sativa, atanela ondala 2 urte edo, bai, atanen nahi buen bideo, ez dakit zer. Hori da ondo. Hori zeleken nire. Ondo dago ez, decide. Zelan itxen duzue, kantuak? Sorkuntza prozesu hori, zela izaten da? Letria izaten da lehengo, base bat lehengo, musikia gero... Ez que abesti bakoitza pura desberdin, baina nik ez daukot ideia asko musikana. Dana egiten dagoena da, denso, nik egiten dut letrie eta joten azorra, a ber, probako bestie eta denso karrebetan daudana. Baina, depende, adibidez, batzutan igual denso galduzte pasau base bat eta zukurri duten bajat ideia bat edo, aztena zerbait idazten eta gero ja estudizuen, pues, goiz idazten letria eta hitzen melodiak eta hori dana. Edo aldrebes, o igual daukot letra zati bat eta, venga, pues, la hacemos base a eso, hola. Ez que ez dago prozesu konkretu bat. Zemozu como, nik uste dut itxen abestiak sortzeko prozesua sistematizau itxen bozu azkenien, bukatzu duzu itxen abesti, no sé, fabrika bezala eta ez dauko mamirik. Aipatu duzu, musikarixa esare da, baina badau persona bat, asko maitetzula eta esaten dagoela asko balitxo duzula eta oso ona zarela. Bueno, Jontxu, con el filtro de los colmillitos, bialtzen dutzu bidixo hau, esateko jarraitzeko izaten zaren morukua, oindala 3 urte sautu notzula, eta ordu bentsa sezitzen izaten mutiko, poliki luzit eta una bala bestixekin, eta, bueno, oin geroz eta besti politxauak, sakonauak eta profesionalauak itxen duzu, eta jarraitzu holan, oso kreatiboa zarela, eta gure zulekura heldu zeikela, bale? Patxa hondi bat maitia, asko maite zaut. Ze politxa, Bai, que guapa, Bai, hori nire duzkia. Bueno, eta zein daukuen ben? Gaixo denoi, gaixo. Badator Julen. Julen, zerekin etorriko zara gaur? Pokutxo bat egin, ez da, etortzen izen bezala. Honek ondione, armosa barigaz, honek espabila inbide, Pista, ez duzko ekarri eurak. Ez dugu sali, ez nabili ez. Ez zuela jarri zer? Ez duzko ekarri palmerak. Ah, palmerak. Gozarixa esan utzen ekarri nutzera eta astu injat. Eta ondi ondaz, ez natu barik. Energia barik. Zu tranquil, nik uste dutxen espailoko garela. Bueno, mutiko, itzen dut pixka zure buruz musikan, baina irakaslea zea fisikan, ez da? Eta beke bai ikasle dira, pixkatola ezautu barko du mundu hau, ez da? Nola dian, ze musibitzu daten ikastolan. Orduan, jokutxo batzu preparatu ditut, galdera batzu. Eta bai da berdea, eta ez da, gorria orduan. Nik galdera bat, bai edo ez. Orduan, pixka gehi ezautzean. Lehenengo galdera. Lanak taiteko, ChatGPT bai edo ez.
Es que depende, Erabildu eta aldi batero lan, Baina, porque naki zen Zelan erabiltzen da? Idaztotzu, zerin, eta nitxotzu. Aldi batera. Zakizu erabiltzen txak. Nik ez. Nik ez dakit Esaten zuin, matematikako... Nahi duzuna. Ez, almenen ez. Mate ez, bakatu. Ez dut zuizten? Osa, bai, ez da. Zut zarrapau. Ez dago izten, baina... A ver, ez dauen nahi tximen grabaute la prueba del delito. Hori da. Nire apetin da bat. Baina lan osua gero errepasamiko da. Bai, ze bestela pila utxot. Bai. Que perezia ematen da irakortzen. Eguen da aplikazio bat, detektatzea izula ber, ChatGPT-ekin dizun lana. Orduan, Bueno, baina aldozu saltau, Bai. Da beste aplikazio bat ChatGPT-en testu aldatzen. Bai, ja bukle sartez da. Hemen gauza importantia gaitzataraten, Bueno, bigarren galdera. Piraren bat, bizitzan. Ipar bat. Bai. Hau, da, berak ez hauzku bezua. Universiadien, ama. Ez da. Ikesteko eta holan. Ikesteko itxeka pirak, ez? Azterketia sekulako, eta... Hostia, hori ba! Bai, hori bai, ez da? Elitzeko horatzen. Bai. Ja, udaran, eguraldion egiteula eta hola, igual klase bat saltatzea, joder. Ez baitin dugu bizitzan, zagit. Bai, universiadien, osea... Es que ya universidad beste, kaso aparte, ez ditzen gozu universidad nago, baina... Noixo hemen inimidie, eta arna sartzeko eta. Bai, zuek ezin, Hori da. Venga, hirugarren galderaki. Maixukin ze muze emate zate, o ze muze eman izan zate. Ondo, o gaizki? Bueno. Pala. Pala. Venga. Chico, más. Txarto eta ondo. Ondo. Zuk txarto. Ni txarto. Hori da zare da un gamberro. Gamberro? Apurua bai, ez da? Apurua gamberroa bada. Azkene, ezagit, ezin dira eman ondo denakin. Ja, ez. Kosta ez zaiten, baina, bueno. Zuga, izto esari ero formalak? Ni formalak. Bai, galdetuko txegero irakasli. Hor dago kontrol gelan, ez dakit ni basin isto. Ke ba, ez dut eman klaserik, así que ez daki. Danez, esan. Ozen horrera. Venga, galdegazte platoan edo en la nave. Platoan bai edo ez. A ver, hori igual, explika bingo, ez da? Igual bai. Esando, ez dakit esan duen hasieran, ibili gare komentetan. Guakitzen nien, ikastetxetara joaten gare, pixka galdegazte proiektua saltzen zer dan eta hori, heldu bezain pronto, ezauzkun hemen iraluen dauen uxuek. Nik en la nave, eta gugeratu gitzen flipauta. Zer da biltzen la nave. Eta la nave ditzentzo, kontrol geliai, errealizazio geliai. Gure bozue, kaixo, danoi, kontrol gelako hoi. Hoixe, beste barik. Platuan hobeto, ez da? Ez. Ez, jatzo guztetan? Bueno, ez te importa. Urduri izaz apurbat, ez da? Tranquil, hau... Gogorra ideiten. Ez, galde gazte holanda, galde gazte eta lagun arteko zerbait. Maixan bueltan, barriketia. Hori da, de chill egotia, hori da. Galdera honetan ja goz asko erabakitzia, Zuek ze pertsona mota zaten. Azterketa bat, ite zuenen, esate oso gaizkin dezuela, eta gero behatziko bat atatze zuen. Ez. Ez. Hemen, irati, notabanak ataraten duzu. A ber, besta amarrak, baina, a ber, pengau barik. Esate zu gaizkin dezula eta behatziko. Amar horrek. Esate zuen ondo indezula, ze... Naiz, adibidez horrekoan, urten hauen negarrez frogagatik, porque no me dio tiempo a terminar, eta nik, pengau benbiduzta, azkenean zazpi bat. Ni bai pasabaten hori, ¿Qué pasa? Es que Ni paseta jaten hori beti. Nia, benitzen universidadien, saspi fijo, ezakize, venga, bi. Peka honen danak lehen urtien. Igual, suertez igual batean bapai, Uxue moruen. Ez, baina nik hillo ikasen hau. Barkatu. Uxue, zelan fan de inglesa. Ondo? Justo aprobes, ez da? Ni pegola xa aprobetan, baina tranquil. Guztiekin faten da ikesten. Uxue zen notatazu? Badakitzu. Bueno, beste alderatik jungo gara, hau pixka pertsona dagoa. Crush bat, zuek baukazue, amor platoniko, zaten ezela. Bueno, bai. Hainbat, ez da? Hainbat. Baten Beti ukibida norbait. Ba, nik ez dakit. Mea, crush, en plan, ¿en qué sentido? Ez. Beti ukibida norbait, baina inoiz ez da zamier. Vale. Bueno, baino. Esan ingo. Urrun ala gertu bizi. Zuria bak, Gertu. Baina. Baina, crash en plan famoso. Bai, famoso. Bueno, Ez zuen konfesa huir. Galdegazteko orkelia ez da balixo, eta mutikoko ez. Julenek bai. Gure oso Julen ez. Julen ez famosa, osa que... Julen Lizu, bost urte eriten gare bakarrik.
Bueno, esan nahi zuna, uxue baina zurea da, Martin, ez da? Bai. Martin. Barkatu, Martin. Bai. Eta, bueno, zuri esan genizun, hona etortzea zinean, agur bat ukiko zenula, ez da? Ba, mesedez, hemen esateuen bezala, goienan, galdegazten, ametsak egin bihurtzea orduan. Hemen gurekin, Martinen bideoa, uxueri agurra ematen. No me jodas. Ja, que broma, tu, venga. Gomara egin gatzeko, Ez da guai benetan, galdegazten gurekin, Martin! Ez da. Qué mala gente. Qué feo eso. Hori, ilusión ondaz ez da ni. Benetan, lortuko izan, Hori ez da itxen. Ilusionan zara. Ba, bai. Baina ez, pan? Bai, lartzen. Bene kontako jazu? Da hori da de sinvergüenza. Bakatu auriokan planeatuta eta... Vida de mala gente. Posiblemente TikToka virala ez izatea guantxeta. Bueno, vale, ez ditigoko. Porque gero jentia behar ditxouz. Gaur realizazio moztu. Azkeneko... Ja, bueno, bixar. Ez jana bazarez, ez ya... Ez iguzu kontatuko ja azkeneko azan, kontatzea hemen anekdota bat zuen ikastolan. Ez iguzu kontatu nahi? Bai, kontau. Anekdotatxo bat. Bixue, kasketa? Totutara konta berriz, bez? Bueno, perfecto, humorez azkeneko baterakin orduan. Puntualak zate bai edo ez. Eta honek emozteu. Bai. Gaur ez. Gaur, Imanole... Ez, nire gaurtxoin, ikastolara bai. Baina gero kalera ez, eske aztena perizia ematen duztu. Bai, ni urtetzen asko puntuan, kalera. Eta nire bat izabien Eta gero zeure zaina hon bida. Nire bat konta benbizo bera. Ez jendia behandu betzen da, Osa, nik uste nazea jaren dariko betzen da. Hori, musikarisek eta hola nina da, jentea jasain eta eurak berandu jan. Hori, apurtxo bat inibida gainera, ez? Rollo rockstar, horrendu... Hori, gaia gureta itxen da, ez da? Ba, ni justo ez, grupuen ninaz horrekin ezin jot, eta gaina justo Tata eta Denso die, bueno, Tata sin más, baina Denso ez da inoiz, baina inoiz heltzen orduen. Egoten die problemak horrekin, ni justo eraz jota puntu bat. Hori da nire eta ni. Bueno, azte, plazer bat izan da zuekin kontan ibiltzea, orduan uxue barkatuko jazu, espereto egunen baten ziete bai jazu edo... Baina ya zaren mehamortu la rendiko. Bueno, plazer bat izan da, Venga, gero arte de txalo, bai, Julenei, ez? Lo fuerte da lehen ez guztia la carri, ez guztia la carri. Bueno, baina, lasai, Operación Trifokoko bideu ez etako bio, si hemen dauku mutiko. Hemen dauku mutiko. Eta mutikokin batera bakitzu zein daukun? Bere lagunek bidalitako bideotxua. ¿Qué pasa, Nacho? Ba, ese bestio daukola, kriston suertia zuen gertuko izetia, eta asko maitxe zaitxugu. Makinitz! Bai, laguna pe bai hor, ez da? Bai. Bueno, familiakoa die, Familiakoa pe bai? Bai. Jaso ditugun bideoanak familiakoenak orduen. Bai, eskerri lagunen seguro desgrazio bat, zidera eta ez da bera. Beitu, gixe esako zut eta eskatu zau, baina ez da bebialdu. Lanien ibili dielako musika ekoizten, ez da? Seguru. Aste honetan ziren batzekuak eta bai ingotzau, baina seguru abesti barri batekin zabitzela eta... Ez da zebe gertatzen. Bueno, igual da. Bueno, aurrera, ingo, astebururako, ze plan? Astebururako, ikasin. Ikasi? Bai, la verdad, oin dauko nabil tefemiakin eta ikasin biot. Ondion kontzertuak, martxor arte usot ez garela azten. Bai, martxuen gat, oza, martxuak eta zapiriller arte. Beraz, oin lasai. Oin lasai, oin txil. Ez que ja emungen kontzertu pila bat aurrek urtian eta deskantzo egin bier. Bueno, baina azten gaia berriz, así que... Esaten duztia, realizazio galatik galderatxoa daukiela, ea mutiko zehati egitatzuen. Ez du komentau? Hasieratik ez du komentau? Ba... Casualidades en sí, porque hasigitzen kuarentenan, ondion... Kuarentenan, baina kuarentena. Hasieran, horratan lehenengo abestixe, ez dago nizenik ondion. Eta nabien hor petzetan aber, izen bat, ez dakit, rollo Chico Blanco, ez dakit, ezagutzu duzuen. Ez duzu ezagutzen Chico Blanco, joder. Buscar, Chico Blanco. Bueno, holako izen bat, Chico no seke tal, eta esatu zuten nire pixiko idiek. Mutiko eta ya está. Egize da, mutiko eta ya está. Eta horan geratu izan. Ez dauko kriston buelta. Mutiko eta punto, ez? Mutiko, ya está. Funtzionetan badau, bida importantiena. Funtzionetan dau. Ondo. Bueno, eta ipatu dugu fizika karrera ikasi dozu da. Bai. Eta, bueno, lagundu dutzu musikak karreran zaitasunak aurrera eramaten. Zelako galdera sakona, Ba, ez, para nada, ez. Osea,
karrerako zailtasunak, oza, galdera da, haber musikak lagundu duzten karrerako zailtasunekin, Oza, zenien, txarto, bajón, bai. Bueno, igual zentzu hortan izeleike, baina... Oza, karreran lagundu duzten da asko ikasti, poco más. Hori beti. Bota. Zein da gehixen kostetan jatzuna erolan zailenan karrerakoa? Karrerakoa? Asignaturia, eske fizika karrera oso zaila da. Bueno, niretako behintzet. Eske asignatura pila bat dizena bakarrik matematika. Baina gero, laugarren mailakoren bat edo fizika nuklear horrek oso zailak ziren. Horre ez nenu lertzen ez, goten nintzen urte osue, goizeko zazpiretan joen klasera, eta ez ulertu hitz bapez. Baina klasetanak, ni una palabra. Olaixen egotezan, ez da? Bai. Osea, zero, zero. Euskiza, tio. Ez notu ulertzen ez ere. Zenbat urte dauko karrera ba, de fizika? Principios lau, nahi 6 urtetan ninen, baina lau, dio. Bueno, eta bere ringura. Eta zela eraman zaue, zela eraman duzu musika eta karreria batera itxia? Malamente. Hasi nintzen ja musika itzen karrera bukaeran. Orduan, karrera zieran hasiko banitzen ezingo nin. Edo bat edo bestie, biseke, batera, imposible. Ja, karrera bukaeran naukon apura denbora behizau, eta zien asko solapau. Eta zegatik aukeratu duzu karrera bukatu eta irakaskuntzara sartzia? Sartu nintzen karreran nahi nien igual, sartzen zara fizika ikasten edo, eta nahi dut izen, investigatzaile edo, baina gero juten zara, eta investigatzailea izateko daukozu beste 30 pertsona diela zu baino biek, eta zure postuagatik konpetiruten da bie. Orduan, momentu baten esanen, nire bir gurasuek irakasle die, guztetan jat irakasle izetie, eta hasi que masterra inen, eta... Ego, jo mazizun 18 urte, zaukeratuko zezun fizika, ala aukeratuko zezun beste bat ontsen? Mitika galdera, ez? Ez que bestela ez nintzen egongo hemen, ez dakit, seguramente fizika ikasiko nen, nire lista zan apur bat pintoreskoa, lehenengo fizika, bigarren hauztu nago la ciencias políticas, hirugarren naukon kimika, nik uste fizika ikasiko nela berriz. Eta aldatzen familiara, lehen esan du zura izpa baitzen dagoela musika, ez da, probau duzu inoiz itxia musika batera, edo... Ondi honez, eta mira, que me dice, gero eta gehiago, venga, ingo zerbait, eta daukot zerbait pentsauta itxeko, baina ez dut euki denbora grabatzeko. Baina bai, seguramente bai. Osea, ni arreba da abeslarixe, eta abesten dau, perfecto. Etorri zan bestien klasera, eta zazauen, zazauen zara zure arrebia, eta zarela geratzen afoniko bera laguntzen dutulako talan. Bai, esan duzte trukuek, baina geratzen afoniko igual, Bueno, eta txikitan etxian abesten zaubien edo jotzen zaubien instrumenturik? Nik ez, baina ni arrebak abestu denbora guztian. Nire aita jartzen zauen musik, jartzen zauen ezagit, goizetan igual jartzen zauen polis eta olakuek. Baina ez dago, nire arreba bai izen da abeslarixe, baina besta ez da egon musikari ambienti etxien, nire amata nire aita ez die musikari. Musika saliek bai, baina ez die espezialmente frikiz. Bueno, Mutiko, zure ibilbidean bueltakoak bat ditzugu, etxekuen eta mesutxua behar jasitzuzu, eruena behin jo berba, eskerrik asko, hemendik aurrerakoen holtza gainetan ikustetzugun, zeure proiektu barrixak ikusteko aukeria daukun, eta zui berriz, eskerrik asko, almenetik etortiarren, Mutikoi elkarrezketia haitzen, kontrolgelakoa ibe eskerrik asko, eta beste guztitxoi, urrengo saiora arte, eskerrik asko.